Badakit, ez asko, baina bueno, momentu honetan elkarrezketa bat eduki dezaket, liburu bat irakurri aldot, hiztegi bategaz, noski, apoio moduen, mahai gainean beti, eta bueno, eta hemen adibidez, egunero euskaraz hitz egiten dugu, normalean, eta orduan asko ikasten ari naiz. Familiatik ez ebez. Nire amak ez du hitz egiten euskaraz, nire aitak, bueno, bere herrian, Sukarrietan, igual bai apurtze bat, baina gure etxean inoiz ez. Normalean bakarrik aita, ama eta egunon, eta kitxo. Merezi du, bai, benetan. Bai, zergaitik, orain beste giltza bat dauka, atea desberdinak zabaltzeko, beste begi bi munduan joateko. Eta orduan adibidez, niretzako oso importantea da. ETB bat ikusten dut, liburuak euskaraz irakurtzen dut, Euskadi Irratia entzuten dut. Eta hori beste mundua da, mundu euskaldun hor dau, hurbil, eta bain ja nire bizitzan dau. Andoni Izpuru, nire laguna da, eta bera izan da nire maisu, bera izan da niretzako figura, funtsesko figura. Eta berak, orain dela ja 11 urte, deitu zidan eta abisatu zidan, Ana, casting bat dago telebistan, eguraldia orkesteko, animatu, zu ondo egingo duzu, benga animatu, eta bueno, horrela. Euskara da gure historia, gure kultura, da aberastasuna da, ez da arma politiko bat, ez. Eta orduan nire ustez politikaren kanpoan atera behar dugula, eta aurkezteko hori aberastasuna moduen. Nire lankideak adibidez, lankide asko dago hemen eta hemen profesionalak, onak, eta referente moduen deko. Eta gero, beste arlo batean adibidez, amak.